Azkenin hori eraldia izan zen ba, ekitaldi oso potente bat, osea berez asmoa zen hemen hiru eguneko jardunaldi batzuk antolatzea. Eta, karo, bai egia da batzuk geneukala asmoei, ba, hau jardunaldi batzutan ez geratzea. Atera genitxon, ba, armi arma sare guztik, hautsu guztia hemendik, eta, bueno, ba, pixkanaka proiektuak hasi zian gerturatzen, eta hasi zan pixkat formatzen. Eta baita ere, ba, eze minimo batzuk zehazten, zertarako zen espazioa, zertarako ez zen batez ere, eta pixkanaka forma ematen proiektua nondik nora jutean nahi genuen, eta zen orantzan nahi genuen eukitzia. Eta hori izan da, pues, hiru urte eta erdiko prozesu luze bat. Saretzerako balio izan du pila bat. Azkenean hemen eskaintza batzuk eman ditugu hitzaldi formakuntza tailerretan eta jende bat gerturatu da, ba, ez bakarrikan oso inguru hurbietikan, urrutiagotikan ere bai. Nik niretzako ikasteko oso aukera ona. Azkenean oso taldean hitza izan geha, eta aniztasun hori kudeatzeko ba, kriston ikaskuntza eman behar izan da. Maia pertsonalean ebaita nik ikasi dut pila bat eta hier batetan moldatzen adibidez. Nik harremeta bat gutxitan hartutan ekan eta hau izan da aukerarik onena gauza ezberdinak ikasteko. Era bat, ados. Bai. Hemen pasa diran eztabaida batzuk oso gorrak izan dira, bai maila kolektiboan, bai maila pertsonalean. Ordu, bueno, bai, momentu gorrak ondia, baino bai, ateratzekotan bai uste maila pertsonalki bai atera detela bai ikaskuntza valioso batzuk. Bai. Ba, momentu honetan Firestone entzuden edo dauden proiektuak dia alde batetik jostun tailerra, erabilpen irekiko tailerra, eta bertan lanean egiten ginen taldeak egiten genituen komplementu erotikoak, materiala bertziklatzen, arnesak, latigoak eta fustak, eta gero beste pertsona bat bere markako arropa sortzen. Gero zegoen hartzan nortzeok elikadura buru jabetza nahitzen den taldearen okindegia. Txandaka hastian hogei egiten zituzenak, kiloko hogeiak. Eta erosketa kolektiboen almazena. Gero liburutegia. Eta liburutegia sortu zuen taldea, eskola kritikoa. Bai, ba, liburutegia sortu genuen, edo sortu zuen taldetikan, ba, sortu genuen eskola kritikoa. Eskola kritikoa egon zen, ba, bueno, berez, azokak egiteari utzi genionean, hasi ginen egiten ba, Fires egunak, orduan ba, hor antolatzen genituen hitzaldiak eta bueno, hitzaldiak normalian ba, eskola kritikotik antolatzen genuela. Eta bueno, eskola kritikoa guain zehona momentu baten, ba, bueno, bir sortzen edo bir pentsatzen proiektua, bai, bueno, izango ala, behintzat asmoa zen hemen Firestonen egitea, ja, guain, ba, ez dakigu, baino ideia da urte osoko plangintza bat egitea rollo ba, formakuntza politiko bat emateko zan. Gero jaklaba, hemen ordenagailuk, wifia, servidorea, eta horiek irekitzen zuten, bueno, etortzen ziren aste azkenetan, eta jendea etortzen zen, pues, beraien ordenagailuak konpontzeko, edo software libreak instalatzeko, horrei lotuta zeuden gauzak ikasteko. Gero serigrafia, baita ere erabilpen kolektiborako. Tailer bat arruntzgintzarako eta burdina lantzeko. Tailer mekanikoa,
asko erabili dena. Etxebizitza kolektiboa okupazio ezberdinen sustengurako bali izan diguna, ba, batez ere okupazio berrientzako oraindik urik edo kalentadorik ez daukatenean edo argindarrik ere ez, pues hemen eskaintzen genuen dutxa, lavadora, sekadora. Baita ere biltegi kolektibo bezala. Baita. Azkenin leku asko dakeu, eta igual kolektibo asko edo gune asko ez dakatena. Antzerki taldea, hori da, polivalentea erabiltzen dute talde ezberdinak. Astean behin bitan antzerki talde bat elkartzen da, eta noizean behin beti daude talde batzuk hemen bildu nahi dutenak aprobetxatu zen daukagun espazioa. Ondela urte bete, jakin genuen, konstruktora batek erosizula eraikina, ordan jabetza aldaketa bat eman zela, baino etzan inorretorri ez dara guri zebat jartzea, denuntzia bat jartzea, aldaketari jartzea, beraz, gure ritmoan jarritu genuen, eta hoin dela hilabete bat, justo, jarri zan gurekin haien abokatu harremanetan, eta berarekin gehatu ginen, entzuteko, zertzekaten esateko, eta horre abokatuak esan zegunangatikan hiru hilabete gehiagoz geratu gintezkelakoan edo. Eta lako batean uzten digute, lehengo asteko ostiralean, uzten digute nota bat atean, esaten azaroak bostean, behin betiko zigilatuko dutela Firestone. Gu badakigu, beraien lehenengo asmoa dala bertara sartzea, inventario bat egiteko, proiektuak, udalean aurkeztu behar dituzten planak eta Eusko Jaurlaritzan aztertu behar dituztenak horiek burutu ahal izateko, baina nahi dutena da aprobetxatu ja, gu kanporatzeko eta gu ez izateko oztopo bat beraien prozesu edo beraien negozio honetan. Eta, gano, momentu hortan igual lasteala pixkat, kaos, esateu, ostia, eraiki degun guztia hemen, nola kudeatu edo, nola batera, nola moldatu, azte betean, ez? Datoz 250 etxebizitza, horiek dira 1000 pertsona, Añorga 2000 biztanleko auzoa da, kopurutan izugarria dena, horiek dira 500 kotxe, irterarik ez daukan kale batentzako, eta 200 ume, ume gehiago sartzen dezan ikastola bateako. Auzoko jendea oso haserre dago. Eta da, un parkin haundiena, dala Firesena, kanpora. Eta auzotarren artean galdetzen duguna ze bizitza egingo du jende honek ez baldin badago zerbitzurik. Nola joango dira erostera? Hemen, unan honetarren gana edo joango dira Espainiako bigarren aberatsenan negoziora, merkadonara. Zein gana joango dira. Ze bizitza geratuko zaigu hemen. Ez baldin bagea sartzen. Ez baldin badago ditugu 1000 pertsona horiek ezagutzen eta ez baldin badago bermerik beraiek bizitza batek eukitzeko baliabiderek eukiko dutenik, zertan geratuko dago. Larriegia da. Larriegia da, kendu behar diguten guztia. Bai, jende, nik jaso ditut mezu pila bat, animok ematen eta esaten asteburuan etorriko direla. Beste batzuk ba ezin eta frustrazio handiz helarazi diate ezin etorri hori. Eta bueno, auzoak baita ere adierazi digu datorren proiektuaren haserrea eta indarrak bidali dizkigu eta animoak bidali dizkigu hemen datorren guztiantzako. Kedada daukagu bostetan, ba auzo lan egiteko, ba prestatzeko pixka resistentzia eta lotarako espazioa eta dena helakoa. 8:00 edukiko dugu kontzertu bat Hondarretan. Eta 9:00 afaria. Eta gero, ba bueno, pertsona batzuk gehatuko dira hemen lota, urrengo eguna hemen egoteko eta dana prestatu alizateko. Eta astelenean kedada daukagu goizean goizetik, ze azkenian ez dakigu zehazki ze ordutan etorriko dira.
eta hori, kedada dao goizeko 9etan, gozare gozaltzeko. 12etan dao egingo dugu prentxaurreko bat, ordu bitan bazkaria, eta 6etan ba, ingo dugu asamblea da, bueno, ingo dugu, segun ze gertatzen den ere, hor mugatua egongo dana, egun hortan gertatzen danai. Bai, azkenean irutzego gauzak ezin dela legala izan egun batetik bestera hau istea eta hau kanporatzea. Beraz, egiten baldin badute, desalojo ilegal bat izango da. Bak, guaitare, PNV-ri etzaiola jola dirua tartean baldin badago. Udalak ilegaltasunak egiten ez daukala inongo arazorik. Eta beraz, konstruktorak udalaren babesa eukiko duela gu desalojatzen bagaituzte. Baina guk oso argi daukagu zilegitasun guztia, oza, legalia ez izan, zilegitasun guztia daukagula guztia hau aurrera jarraitzeko. Bai, bai, hori da. Eta, bueno, jaso dugu babesa kontuan hartuta, bai, esperantza nik uste bai dakaula hemen jarraitzeko, de hecho, proiektuak aurrera jarraitzen dute. Gure ideia da azaroak 6an hemen jarraitzea, hemen mantentzea eta espazioa aldan guztia bizirik mantentzea eta horregatik borrokatuko dugu eta nik ustet, nik posible ikustet ba azaroak 6an hemen jarraitzea eta gure egunerokotasunarekin aurrera jarraitzen.